Dogoze Maria jaketan da Arrasatera 1941. Da, egisa zan da, hor egun hortan Arrasate loterixetako. Sus inicios en la enseñanza empezaron en la cerrajera, en la escuela de aprendices. Pero aquello era muy poco, porque solamente era para hijos de operarios de la cerrajera. Beak izan da geuri, injustizia bazala, herri baten, batzuk eskoli eta betatuk ez. Bere preokupazioa zan betik gizartea, personak, gentia, langileak. Ikusteban herri zen eusela zientoka gazteba, oportunidade gabe. Da, hasieratik izen zan bere helburu bat eskolia sortzea. Hay una labor muy buena que hizo José María. Quería dar enseñanza a partir de los 14 años. Y así comenzó la escuela profesional. Biterixen eskolan, Dogozemen antolatu duen, eskola profesionala. Eskola profesionalia hasi zen maizo voluntarizo mordo batekin. Zerrajerako tekniko batzuk guri kultura moten, matematika, dibujo da horrela. Izaten zen 10 ordu, baina eskola barruen. Hori zen lehenengo urtebiak. Bigarren urtebixak, horre die, 3. eta 4. kursoak. 4 ordu fabrikan. Bakotxak, bazaretan, bazarneen, bestiek gura lekuen, da gero eskolan 6 ordu terdi. Baina zu zaitze lanei, eskola ikesi, baina fabrikan. Bertake, fabriken gotedun, bertako lan egiten da. Pentsa, guk eskola joaten ginen buzuekin. Etxetik urtetan gogan buzuekin. Eskolan buzuekinen, eta atzera, Bazkaitzen eta baitzen da, atzera buzuekin. Soldatiak ondoak hortanaz, 2,25 pesetas. Dogoze Maria zan ameslaria. Dogozen egin, eolitzen enamoratu totalmente, bere ekintzakin eta bere gauzakin. Dogozen Maria zan motor bat, nik olako persona iztut, mainet urteak behitut antzik behigusi. Baina bera danin zartzezan, ez pentsaue, naiz da bere toki txikixe euki, betik itxuan pasioa eta tailerretan egun bitxi behin bize etortzezan. Bizikleta famosua, berba askotan eitzen da eta bizikletiatik eta ez da. Bueno, bizikletia erregala gutzauen geuk. Pentsak eguen, ingeun batzar bat, lehenko promozioak eta profesorekin, ze prestatzua, Dogoze Mariei bizikleta erostia. Gero bizikletan etortzen eskolara. Eskolan betik emote uzkuen, la txapa esate utzuen. Atzaletetan izatezan. Ordu bisitatik, ordu bisak eta ordularen bat. Danok erdi logoten ginen. Ebaltzean hizkuntza bat oso ezberdina. Ordurarte entzun bakua. Kostau jako nik ez dia zehen gainen ebitzen. El año 1946. Sí, anecdóticamente diría que ahí empieza Ulgor, lo que es ahora Fagor. ¿Y por qué digo que empieza ahí? Porque empieza la primera promoción de peritos industriales. Y en esa primera promoción estaban Usatorre, Larrañaga, Gorroñogoitia, Ormaechea y Ortubay, que son las iniciales de Ulgor. Por eso digo que es como el comienzo de las cooperativas. 10 años después empezarían las cooperativas. Han hasi zen eskola profesionala. Claro, ikuste zen txiki geratu bizala, eta segiduen bere burura etorri jakon erosteko zan benefizio handia, konparatuta bestiakin guretako zan handia. 51-tik 52 izan zen trasladoa. Eskola zarretik, biteritik, Zaldizpera.